Jaunaren bakearen pozetan, egunon senide. Gaur igandero bezala jauna dator gure etxera, gure kristau elkartera, gure herrira. Jesus lakuaren beste bazterrera itzuli zenean, jende talde handia bildu zitzaion ondora. Eta katolikok pentsa genezake Jesus soilik guregana datorrela. Hots, bere tarpeto-petoak garen ontzat. Edo agian hobe, ustez behintzat, kristau izena daramagun ontzat. Jesusen joera ez da, lakuaren alderdi batean ibiltzea soilik. Berez, ateratzen zaio, haratago joatea. Eta bere taldearen ezaugarrietako bat mugikortasuna izanen da. Herriz, herri, etxez, etxe, eskualdez, eskualde joatea. Galilearra izanik, Judara doa maiz, baina baita ere Tiro, Sidon, Dekapolis eta Gentilen Gerasa lurraldera ere. Elizaren etsaietako bat, geto bat bilakatzea da. Non bertan eroso eta gustura sentitzea den helburua, soilik betidanik hor sartuak egotea. Kanpokoen epaile. Jesusen asmoak ordea ez du inoiz eta inon mugarik ezartzen. Baldintza bakarra berarengan fede apur bat izatea, berarengandik zerbait itxarotea, berarekin uste honez aritzea. Jende asko zijoakion ondoren, estuka eta bultzaka dio evangelioak. Eta gu, elizkoi garenok, fisikoki oso hurbil goaz maisuaren inguruetan, agian beste askori hurbiltzea oztopatuz. Bai, Jesusen inguruan bere jarraitzaileok sortzen dugun giroa batzuetan giro arraroa izan daiteke. Non kanpotarra edo iritsi berriari zaila zaion, etxera itzuli eta iritsi dela sumatzea. Eta honek kezka sortu behar zutkeen gugan. Eliza behartsuen etxe delako, etorkinen aberri, sufritzen dutenen osasun etxe. Honek biziki kezkatzen du Aita Santu Frantzisko, eta argatik gaurkoan ere aipamen berezi bat egin nahi dut bere Fratelli Tutti entziklikari buruz. Bai, Jesusek bidali gaitu munduko bazterretara herri guztietan bere ikasleak sortzeko espirituaren eraginez, kimu berriak egiteko gai ezten landarea gaixorik dago. Fruituak ematen ez duen landareak arazo bat du. Kide berriak eragiten ez duen kristau elkarteari zerbait larria gertatzen zaio. Eta honek konponbide bakar bat du. Eliza kanpora ateratzea. Itxitasun jarrerak alde batera uztea. Kanpoan diren guztien senide eta lagun urko bilakatzea. Evangelioan gaur, odol jarioa sufritzen duen emakume bat ikusten dugu. Eta bere konbentzimentua da, Jesusen jantzia ukitze soilarekin sendatua izango dela. Eta hala gertatzen da. Jesusen gandik bere fedeak indar berezi bat ateratzen du. Bera sendatzeko gai dena. Eta Jesusen erantzuna zeharo argigarria. Mirariaz gain, berarekin elkarrizketatu nahi du. Eta bere hitzak betirako oparitu. Ene alaba, zeure sinismenak sendatu zaitu, zoaz bakean, eta sendatua bekizu gaitza. Pandemiaz jotako mundu honetan, Aita Santuak ozenki seinalatzen ditu mundu itxi baten itzalak. Gero eta banatuago gaude, eta bakarrik, oso bakarrik. Lehendik erraza bazen bestea erabat arrotz sentitzea, azken urte honetan sentsazio hori era nabarmenean garatu da. Eta denok bagara senide, bere biziko garrantzia du jakitea odol jariotan daudela hainbat eta hainbat pertsona gure inguruan. Axolagabetasun eta bakardade pandemia honi aurre egiteko
txerto eta erremedio bakarra bestearentzat lagun urko bilakatzea. Samariarronaren antzera, bidean zaurituta aurkitzen duguna ezikusia ez egitea da premiazko. Zauritua beti behar du izan guretzako geldiune, eta ez iesbide. Zenbat pertsona, nora ezean, norbaiten bila, Evangelioko emakumea bezala senda dezake norbaiten bila, eta sendaketa guri dagokigu. Eman janaria gozetuei, senda itzazu eriak, jantzi biluziak, bisita gaixoak. Denok, senide izanik, hautatu beharra dago, bai ala ez. Senide edo arrotz, kristau ala kristau oiak, biozkor ala bihotzgabeak. Frantzisko aita santua ez dabil txantxetan. Berak maixu den Jesusen deia helarazten gaitu, besterik ez. Eta guk espirituaz jantzi behar, bataioko seinekoa garbi eta dirtiratsu edukiz edo zeinek ukigaitzan, eta ukendu horren bidez, sendatua gera dadin. Denok senide bagara, senidetasuna kanporatzea dugu erronka premiatsu eta ederra. Elkarri emanik bizi, ez gordeta, ohiko gotorleku ziur eta aspergarrietan. Harresiak ez dute, zentzu handirik gaur. Jerusalem hiri santuak 12 ateak irekiak ditu. Eta Jerusalem hori kristau elkartea da. Zein bokazio bikaina, Eliza erietxe bilakatzea. Erromesentzat ospitalea, bertan sendatu eta jan ondoren berriz jendea bizitzako bidera berriz abiatzeko. Senideok, jainkoaren da asmo hau, eta guk berarekin batasuna jasotzen dugu, bere begirada biozkor honekin bat eginez, eta modu berri horretan jarduten. Hortik abiatzea izan dadila denon poz eta itxaropena. Aste bikaina izan ezazue, horrela biziz.